Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 7 osteguna bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Unai Arellano izango dugu, Jaso ikastolako zuzendaria dena. Azken aldian, hainbat hitzaldi egin dira Jaso ikastolan eta gaia hurrengoa da. Euskeraz ez dakit, nire seme alabak laguntzeko gai izanen naiz, eta beste alde batetik Olatz Garde eta Castillo Suarez izango ditugu. Sakanan, larunbat eta igande honetan, ospatuko den obraren inguruan hitz egitera datoz. Obra hau, Maina Mikirri izena dauka eta ipuin tradizional batean oinarrituta dago. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1876ean, Alexander Graham Bellek telefonoa patentatu zuen. Urte batzuk geroago, 1976ean, Manuel Fraga ministroa Palomareseko hondartzan bainatu zen, estatubatuar bomba bat erori zen tokian, erradiaziorik ez zegoela frogatu nahian. Egun berean baina 1972an, Vicente Enrique Itarancon kardinala izendatu zuten Espainiako Gotzainen konferentziaren presidente. Eta bukatzeko 1989an, Irakek Britania Handiarekiko harreman diplomatikoak hautsi zituen. Salman Rushdieren Versos satánicos eleberria zela medio. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko nekazariek bat egin dute A8ko trafikoan eragina izango duen trakzio aldi frantziar batekin. Traktoren zutabe bat foru gobernu komunitatetik Behobiako mugaraino joango da. Martxoak 8 borrokarako eta salaketarako eguna izateko deia egin du Euskal Herriko mugimendu feministak. Nafarroko gobernuak foru intereseko inbertsio gisa deklaratu du noainen Volkswagenen baterien gelaxkak mihiztatzeko planta bat ezartzea 350 enplegu zuzen sortuko dituena. Autokarabanarekin gaua igarotzeko eremuak ostatu turistiko motatzat hartuko dira eta baldintza desberdinak beteko dituzte 3 modalitateetan. Gobernuak eta Zedernagara lurrek ekintza bateratuak egingo dituzten Nafarroko mendialdean nekazaritzan belaunaldi aldaketa bultzatzeko. Punto de vista jaialdiak 18. edizioa aurkeztu du. Adinakoendako bideojoko aktiboak sedentarismoaren alternatiba gisa kirol eta gizarte errezetaren programaren barruko proposamen berria Iruñako udalak esperientzi pilotu berria jarri du martxan Txantrean, Iturraman eta hilabete honetan Santa Maria la Realen. Nafarroko kirol jokoen errugbi jardunaldia eginen dute larunbatean Lekarozen. Gazteendako bizitza duina aldarrikatuz aurkezpena eginen du larunbatean Ernaik Donesteben. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, Esnearen kolorekoa izeneko antzerkia egongo da Gaiarre antzokian. Nell Leyson britainiarraren eleberri hunkigarrian oinarritutako antzezlana irakurtzen eta idazten ikastea amesten duen neska gazte baten historiari buruzkoa.
Mary 15 urteko neska gaztea da, familiarekin bizi dena. 1830ko Inglaterra landatarreko etxalde batean. Ilea esnearen kolorekoa du, eta hanka batean akats fisikoa zuela jaio zen, baina familiaren kondenatik ihes egitea lortuko du, neskame lana egitera bidaltzen dutenean. Fernando Bernues zuzendariaren lana da. Joseba Apaolaza, Miren Arrieta, Mireia Gabilondo, Aitziber Garmendia, Jon Olivares eta Jose Ramon Soroiz antzezle lanetan. Arratsaldeko 8etan Gaiarren, 7 euroren truke. Larun batean, Jof Isa 440 eta Mirua taldeen kontzertua egongo da Totem aretoan. Jof Isa 440 eta Mirua taldeek kontzertua eginen dute Totemeko oholtzan. Jofek amorrua bere azken diskoaren biran dator Atarrabiara, eta Mirua hirukote Tolosarra izango du kontzertuan bidelagun. Igandean, Izaroren kontzertua egongo da Iruñako Baluarte antzokian. Izaro artistak 0 de enero bere azken lana aurkeztuko du Baluarte antzokian. Disko kontzeptuala zirraragarria eta betea. Barne bidai bat kontatzen duena. Pop, folk, musika elektroniko eta sustraiko musika kontrastez betetako mihiseetan. Bertan, Izarok bere alderdi argitsuena erakusten digu, baina baita basatiena ere. Arratsaldeko 7:30 sarrerak Baluarteren webgunean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, UPNek eta PPek iraungita dauden 400.000 maskara Iruñeko biltegi batean utzi zituzten. Udalak abandonatutako dozenaka kutxa aurkitu ditu Errotxapean, Espainiako gobernuak emandako lote baten parte direnak. 2022ko maiatzean iritsi ziren Nafarroako hiriburura, osasun zentroetan babes neurria oraindik derrigorrezkoa zenean. Argazki nagusian adineko 2 pertsona parke batean, emakume batek lagunduta. Emakumeak neurri handiago batean arduratzen dira etxeko eta familiako zainketaz, hau da, adinekoi eta adingabeei arreta emateaz. Titularrean, 35.300 emakume ez aktibo moduan daude, zainketen ondorioz. Alde batetik, elak etxeko langileei garpiketa hitzarmena aplikatzea eskatu du. Bestetik, haurtzaroko 10 sexu erasoetatik 8 neskatoak edo nerabeak dira. Beheko berrietan, alde batetik, Jagoba Arrasatek euskal selekzioa zuzenduko du. Bestetik, 81 urteko espetxe zigorra eskatu dute Aldatzko tabako kontrabandoko sare batentzat. Azkenik, Punto de Vista jaialdiak 80 film proiektatuko ditu. Goiko berrietan, alde batetik, Mobisek 350 enplegu sortuko ditu Volkswagenerako bateria gelaskak muntatzeko orduan. Bestetik, Foru Parlamentuak trafikoa defendatu du eskubide historiko gisa. Bukatzeko, PSOE, Junts eta ERK akordio batera iritsi dira. Diario de Navarraren titular nagusian, Sánchezek amore emandu berriro amnistiarekin Puigdemonten aurrean. Akordioak terrorismo edo traizio delituak babesten ditu, delitu larrienak izan ezik. Argazki nagusian, Jorge Errando osasunako jokalaria dugu. Hau, izan da Arrobiko azkena lehen taldean finkatzen, 23 urte bete berritan. Titularrean, Errando indartsu dator. 5 ahotsek osasunako Arrobiko atzelariak jarraitu duen prozesuaz hitz egiten dute. Eskuineko berrietan, alde batetik, 350 lanpostu sortuko ditu Elortz Baiarako Volkswagenerako bateria plantak. Beste alde batetik, Mendabiako bizilagunaren heriotza kolpeka eragin zuenaren bila ari dira. Azkenik, Nafarroako nekazaritza, Arabakoa baino egoera fiskal okerragoan geratu da. Goiko berrietan, alde batetik, garbiguneek hondakin gehiago jasotzen dute.
Beste alde batetik, punto de vista askotariko zinema. Bukatzeko, presentzia nafarra duen arkua. Gara egunkariaren titular nagusian, deitzaileek ertzaintzak M3an izandako jarrera salatu dute. Sindikatuek eta biktimek atzo Gasteizen jakinarazi zutenez, igandeko kargaren ostean masail ezurra apurtuta duen pertsona bat ebakuntzaren zain dago, eta ertzaintzaren jokabidea salatu zuten. Argazki nagusian, Nikki Haley dugu. Titularrean, Nikki Haleyk lasterketa utzi eta bidea utzi dio Trumpi. Nikki Haley saiatu zen dena egiten ebidentzian nagusitu zen arte. Eta errepublikarren izendapenerako lasterketa uztea erabakit zuen, Donald Trumpi bidea libre utzita. Kontserbadore moderatuenak edo, besterik gabe presidente ohiaren aurkakoak, umezurtz geratzen dira gutxiengoak ezagutzen diren alderdi batean. Baina, era berean, badakite euren botoa funtsezkoa izango dela azaroko hauteskundeak aukeratzeko. Trump Biden lehia berri bat izango dela ematen baitu. Eskuineko berrietan, alde batetik, auzitegiak ez du deiturik ikusten Alontxotegiko zorrak likidatzeko iruzurretan aritzeak. Auzitegiak ez du deliturik ikusten Alontxotegiko zorrak likidatzeko iruzurretan aritzeak. Bestetik, PSOEk amnistiari buruzko akordioa itxi du ERK eta Junts alderdiekin. Jarraian, Zubietan erabakiko da lehen finalista, Madrilen Errealak bat berdindu ondoren. Bukatzeko, Arrasate hautatzaile Uruguairen aurka. Berriaren titular nagusian, amnistia legeari buruzko akordioa egin dute PSOEk, Juntos por el Cambiok eta ERK. Espainiako Kongresuko Justizia Batzordean gaur bozkatuko dute lege proposamena. Argazki nagusian, Bizkaiko Foru Aldundiko langileak euskararen ezagutza berma dadila eskatzeko protestan, diputazio aurrean. Titularrean, euskararen aurkako epaiak salatu dituzte Bilbon. Ezkerreko argazkian, Anari abeslaria dugu. Honen hitzetan, niretzat arriskua da beti leku seguruena sortzeko. Beheko argazkian, femeninoaren Madrilgo aldetikoaren eta Errealaren aurkako partida. Titularrean, kopako finalerako esperantza bizirik. Honen ezkerreko berrietan, alde batetik, Volkswagenen bateria lantegiak 350 lanpostu sortuko ditu. Bestetik, ertzaintzaren jarrera salatu dute Gasteizen eta Bilabona Amasan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Trump izango da errepublikanoen presidente gaia Amerikako Estatu Batuetan. Bestetik, ezin zituen gehiago eraman hotza eta mina. Gazan, amaginarreba nola hil zitzaion kontatu dio berriari Atef Abu Saibek, Cisjordaniatik. Goiko berrian, teleberriko aurkezle ohia den Julio Ibarraren hitzetan, markatua ninduten, irakurri nituen halako mezuak. Julio Ibarra hil nahi dut. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, gutxienez Indargorriko 16 lagun atxilotu ditu Espainiako poliziak. Espainiako poliziaren makrooperazioa izaten ari da gaur goizean eta Nafarroan gutxienez 16 lagun atxilotu dituzte. Sevillan, Betis futbol taldearen kontrako norgehiagokan partidua hasi aurretiko gertakariekin lotura dutelakoan egin dituzte atxilotketa horiek, lehen informazioen arabera. Zabalik du oraindik operazioa Espainiako poliziak eta Sevillan zein Madrilen ere egin ditu atxilotketak. Eskuineko berrietan alde batetik 400.000 musuko Iruñeko udal biltegi batean abandonaturik utzi zituzten UPNek eta PPek. Beste alde batetik, Begoña Alfaroren hitzetan, etorkinekin ez da guztiz betetzen ari erroldatze legea. Etxebizitza, gazteria eta migrazio politiketarako kontseilari Begoña Alfaro parlamentuko lan saio batean izan da erroldatze legeaz eta musulman fededunen lurperatzeen inguruan azalpenak ematen. Ohartarazi du ez dela betetzen ari erroldatze prozesua bereziki etorkinei dagokienez.
Ez eta udal hilerrietan ez direla lurperatzen ari fede musulmaneko hildako pertsonak ere. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara oraingoan Unai Arellanorekin gaude, jaso ikastolako zuzendaria dena. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon bai, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bueno, azkenaldian hitzaldi batzuk egin dituzu, ezta, gai konkretu baten inguruan. Eta bueno, izenburua ez dakit euskaraz, nire seme-alabak laguntzeko gai izanen naiz, izango litzateke ez. Eta bueno, aurrak ikastolara eramateko orduan, gurasoen kezken artean hau dagoela esango zenuke? Bai, egia esan, bintzat jaso ikastolara heltzen zaizkigun gurasoen artean, oraindik ere 21. mende honetan gai izarra edo galdera izarra hori izaten da, ez? Ez dakit euskaraz, edo ez dut menperatzen, gai izanen oten naiz, seme-alabak laguntzeko batez ere etxerako lanetan eta barrez. Orduan horri begira guk azken urteotan hitzaldea eskaini izan dugu, astearte honetan izan dugu lehenengoa eta bigarren aukera izanen da hurrengo asteazkenean, martxoaren 13an, 5:00 irekita dagona edozeinendako, eta helburua da galdera horri nolabait ere erantzuna ematea, ez? Eta zergatik uste duzu kezka hau dagoela? Galdera ona da eta gainera uste dut hori ez bakarrik beraiek baizik eta guk euskaldunok garenok, ez? Kasu honetan gure ikastolan jason, baina orokorrean euskaldunok garenok uste dut galdera horri erantzuna emateko aukera ere badugula, ez? Gure inguruan izan ditzakegun horiekin, ze beti dago baten bat gure inguruan, ez? Zalantza hori dakana eta batzuetan ez dakigu oso ongi nola erantzun horri. Orduan, kontua litzateke zergatik duten zalantza hori, ez? Guk saioan hausnarketa bat irekitzen dugu beraiekin, eta hausnarketa horren zati bat da pixkat hausnarketa soziolinguistiko bat egitea beraiekin, ez? Hau da, guk planteatzen duguna zera da, eman dezagun famili bat British eskola batera, edo pai programa batera, edo ikastetxe aleman batera eramaten dituela aurrak, edo eramateko asmoa duela. Galdera da, famili horiek menperatzen dute ingelesa, edo alemana, edo frantsesa, edo dena dalakoa. Eta bigarren galdera da, eta ikastetxe horietan galdera izarrare izaten da gure ikastolan bezala ez dakit hizkuntza hori nola lagunduko. Erantzuna zoritxarrez izaten da, ikastetxe horietan ez dela hain ohikoa galdera hori, ez? Orduan, zergatik gertatzen zaigu guri euskararekin, eta guk hausnarketa horretara ere eramaten ditugu ez pixka bat, ez? Eta, besteak beste asko egongo dira hor, baina besteak beste erantzuna da, gure hizkuntza, gure inguru naturalean gutxiagotua izan delako urte luzez, ez? Eta hizkuntza baten gutxiagotze prozesuak ekartzen duena da, hain zuzen ere, hainbat mito faltsu edo eraikitzen direla jendartean, ez? Segurtasun falta agian. Horixe bera, eta iruditzen zaigu guri tokatzen zaigula pixka bat mito horiek edo noret ere desegitea, ez? Zeintzu dira mito horiek? Euskara munduko hizkuntzarik zailena dela, ez? Eta guk esaten dugu, euskara da beste hizkuntz bat, itzuli daitekena, besteak bezain intuitiboa izan daitekena, eta bar, ez? Beste mito bat izaten da, edo beraiengan sortu behar dugun ideia da, munduan jendarte elebakarrak oso arraroak direla, bai? Osea, normalera munduan da, hizkuntza bat baino gehiago elkar bizitzen duen jendartea aurkitzea, gurean bezala. Eta horren adibide bat ere jartzen diegu, ez? Munduan baldin badaude 7.000 hizkuntza inguru, hor linguistak ez dira oso ados jartzen horretan, 7.000 hizkuntza, 200 estatu inguru, politikan ere agian ez ginateke horretan ados jarriko, baina, zatik eta arras bat egiten badugu, ateratzen dira 35 hizkuntza, ez? Garbi dago, elkar bizitza hizkuntzen artean, herrialde batean ohikoena dela, ez? Eta laugarren ideia bat, beraiengan ere sortu behar duguna da, eta beraien seme-alabekin lotuta, ohikoena dela munduan, aurrek
edo aurrak eleanitzak izatea. Alegia, aurrek izatea beraien inguruan hizkuntza bat baino gehiago, edo etxean, edo kalean, ez? Hori da ohikoena. Eta orduan, hori nolabait ere soziolinguistikoki aldatzea, garrantzitsua da gero etxerako lanetan nola lagundu eta horretara iristeko, ez? Eta, bueno, garrantzia handia daukan galdera, laguntzeko gai izango dira, bai ala ez? Hori da galdera, ez? Eta horretan datza pixkat gure hitzaldiaren muina. Horre ere bi hausnarketa edo bi atal hausnarketa horretan, ez? Batetik, abiatu esperientzia pertsonaletik. Guk askotan geure burua jartzen dugu eredutzat, ez? Esate bateako, jaso ikastolan nik edo nire lankide askok, gure gurasoak ez ziren euskaldunak, nik 58 urte ditut, orain dela 50 urte nire gurasoek erabakitzuten euskaraz matrikulatzea beraien aurra ikastola batean, gurasoak Nafarroko hegoaldekoak, Kaparrosoko aita, Ama Leringoa, ez? Holako gauzak aipatzea ere ongi dago, ze beraiek duten ikastolarekiko eta euskal munduarekiko ideia nahiko desitxuratua izaten da batzuetan, ez? Eta kokatze hori importantea dela iruditzen zaigu, ez? Orduan galdera izaten da, nire guraso horiek esate baterako, ez? Baldintza horietan ikasketa maila eskasekin orain dela 50 urte bere egindako bai izan zela abentura bat, ez? Eta beraiek gai izan baziren, gaur egun, 21. mendeko gurasoek duten ikasketa mailarekin eta dakigunarekin orokorrean, ez? Nola ez dira gai izanen, ez? Eta hor kokatzea iruditzen zaigu importantea dela, batzuetan beraien galdera ere izaten delako, aurkituko dugu gure profila duen familiren bat hemen ikastolan, ez? Eta guk esaten diegunean, gaur gaurkoz oraindikan, naiz eta egia da familia euskaldun eta familia misto gero eta gehiago ditugula ikastoletan, gurean jaso ikastolan oraindikan ere gehiengoa da zure profilekoa, ez? Alegia, bi kide dauden familietan, biak erdaldunak izatea edo euskaraz ez jakitea. Orduan, hori aipatzea ere importantea da, beraiek ere nolabait lasaitu egiten direlako eta ja hasten dira beste ja ez gara hain arrotz, ez? Beraiendako eta horretan kokatzea ere importantea da. Eta gero dator, ja erantzun praktikoa, ez? Zer egin etxeako lanetan laguntzeko espreski. Horretan, batetik, demostratua dago, eta hori ere beraien buruan izatea importantea da, ikerketek diotena da, ikasketa prozesuan etxeko hizkuntza ez dela garrantzitsuena, edo ez dela erabakiorra, baizik eta etxe horretan dagoen maila soziokulturala, lan ohiturak, espazio egoki bat izatea etxeako lanetarako, baliabideak eta bar, ez? Zoritxarrez, hori ere nahiko injustua da, gure ama hizkuntza baino edo gure etxeko hizkuntza baino erabakiroagoa da hori izatea, ez? Zure gurasoen maila soziokulturala, dituzun ohiturak eta abar. Hori batetik. Bestetik, guk lagundu bai, baina guk ez diegu beraiei etxerako lanak egin behar, ez? Hori ere, askotan etortzen dira horrekin, ez? Eta gurasoen artean ere, ikastolan daudenen artean ere bai oso ohikoa da, ez? Egotea hor etengabe. Gu bide lagun izanen gara prozesu horretan, baina ezin ditugu etxerako lanak egin beraiengatik, ez? Orduan hor, helburua... Tresna ezberdinak eskaintzen dituzue prozesu horretan laguntzeko? Claro, helburua da hori, ez? Tresna horien bitartez nolabait ere bide lagun edo izatea, ez? Esate bateako badago beste ideia bat nahiko zabaldua dena, ez? Gaur egun ditugun baliabide teknologikoekin abantaila bat dakagu, ez, horretan, eta guk eskaintzen dizkiegu baliabide horiek ere, esate baterako, badira app pilo bat, aplikazio pilo bat gaur egun, erabilitzakezunak, mugikorraren bitartez testu bat itzultzeko zuzenean, ez, etzara joan behar ja
eta bar, eta guk, bueno, adibidez, era.eus edo eranafarroa.eus webgunea askotan aipatzen dieguna da, ez? Gurean ere sites bat sortu dugu aurten, euskaldunjasoakgara.eus, non baliabide pilo bat aurkitu ditzaketen pixkat etxerako lanetan ere laguntzeko, ez? Eta gero, ideia orokor bat ere bai etxerako lanen inguruan, ez? Eta da, ikaskuntza prozesu horretan, importanteena da ikasketa gaitasuna eta autonomia garatzea, ez? Edo horretan laguntzea, hori da gure papera. Eta nola garatu egiten da ikasketa gaitasun hori? Pues ez dago barita magikorik, oso gauza klasikoak dira, ez? Asko irakurri behar duzu, asko idatzi behar duzu, testu ulermena landu egin behar duzu, eta tarteka memoria ere landu egin behar duzu, ez? Memoria badirudi hor ahaztua dugula, baina oraindik ere importantea da. Testu ulermenerako, orain badirudi baliabide teknologikoak ditugunez, gauza asko asmatu direnez, oso aurreratuak gaude horretan, baina testu bat ulertzeko mekanismoa ez da aldatu gizakiongan. Nola ulertzen dugu testu bat? Testua hartuta, irakurrita, berriro irakurrita, azpimarratuta, zerbait ez badugu ulertzen esanahia bilatuz, eta bar, ez? Horretan bai lagundu dezakegu, eta lagundu dezakegu hizkuntza batean edo bestean, ez? Eta galdera da batzuetan, multitask bihurtu garen gizarte honetan, ez? Gaudela beti gauza ezberdinak egiten aldi berean, zenbat denbora benetan eskaintzen diogu, helduok ja, testu baten ulermenari, ez? Hori aplikatu dezagun baita ere gure aurrekin, ez? Goazen esertzera, goazen testua ulantzera, eta hori egin daiteke berriro diote, euskaraz eta beste edozein hizkuntzatan. Eta kezka duten gurasoek, edo pertsonek, uste duzu profil konkretu batekoak direla? Normala denez, kezka hori izatea, alde batetik oso humanoa da eta oso logikoa, ez jakintasunaren aurrean gizakiok izaten duguna da pixkate resistentzia logiko hori, ez? Eta normala denez, gurasoien profila izaten da biak erdaldunak izatea, eta kasu askotan inguruan ez dutenak izan euskal munduarekin edo ikastolaren munduarekin inongo erlaziorik, ez? Nolabait ere hutsetik datozenak, ez? Ze bestela, beste hori baldin baduzu, seguraski ondoan izan duzu baten bat pixkat bere esperientzia kontatzeko eta bar, ez? Baina zorionez, gero eta familia gehiago tortzen zaizkigu zerotik abiatzen direnak, ez? Ez dakitenak ezer euskararen inguruan, edo hemengoak direlako eta ordura arte beraiendako oso mundu arrotza izan delako, edo kanpotarrak direlako eta tortzen direnak zerotik, ez? Eta horrekin ere lanketa hori egitea tokatzen zaigu, gure kasuan jaso ikastolan, baina iruditzen zaite euskaldunon munduan tokatzen zaigula hori egitea, ez orokorrean. Eta zer esango zenioke euskara ez dakien norbaiti eta bere seme-alabak eredura eramaten animatzeko? Bai, esango nioke sekulako aukera emanen diela bere seme-alabei beste mundu bat ezagutzeko, beste ikuskera bat ezagutzeko, hizkuntza bat ez delako bakarrik hizkuntza, baizik eta dalako kultura, dalako gauzak ulertzeko beste modu bat, ez? Eta gero bestetik esatea ikastoletan aspaldin pasatu ginela elebitasunetik eleaniztasunera, ez? Eta hizkuntza horretatik, euskaratik abiatuta, irekiko zaiola baita ere beste hizkuntzetara eta beste kulturetara bide polit bat, ez? Eta ez dela bakarrik euskara ikastea, baina baizik eta beste hizkuntza batzuk ere bidean ikasiko dituela, ez? Eta nola ez, bere inguru naturalean eta hurbilean bizitzeko aukera paregabea emanen diola euskara, ez? Eta kezka honetaz aparte, ze beste kezka suertatu daitezke? Bai, guk orain batez ere aurreskripzio fase honetan batez ere jasotzen ditugu 3 urteko gelarako gurasoak, ez? Beste batzuk ere bai, baina batez ere horiek, ez? Eta orduan beraien kezkak gai izar honetaz aparte, ez? Hizkuntzaren aparte,
oso lotuta daude bere seme-alaben adin horrekin, ez? Esate baterako nola izanen da egun oso bat gure ikastolan kasu honetan, zer egingo duten tarte horretan, oso ohikoak diren galderak ere fardela fasean oraindik daude eta fardela kontuarekin nola hasiko diren, ea joan behar duten fardela kenduta edo ez, nola egingo diogun jarraipen hori, ea beraiek aukera duten ere bai gurasoek ikastolan parte hartzeko, hori ere kezkatzen dien gauza bat da, eta guk beti esaten dugu, gure kasuan jaso ikastolan, baina ikastoletan orokorrean zerbait bilatzen badugu da zuen parte hartzea gure proiektuan, ez? Eta horrelako galderak izaten dira, baina batzuk oso lotuta justo garapen fase horrekin, ez? Fardela dela, elikadura dela, siesta dela, eta horrelakoak ere badira. Eta, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Orain arroinskripzio garaian gauden honetan, zuk lehen aipatu duzun bezala, ez? Jendea animatu eta batez ere hemen ikusle euskaldunak ditugula aprobetxatuz, ez? Goazen denon arteran nolabait ere pedagogia egitera, ez? Eta euskarazko ereduen aldeko autu hori bultzatzea, eta goazen horretarako euskarriak ematea inguruan ditugun lagunei eta ezagunei eta arrazoiak ematera lehen aipatu ditugun zalantza horiek ere alde batea uzteko eta saltoa emateko, ez? Hori da gure helburua eta gu jaso ikastolan behintzat horren alde lan egiten dugu. Primeran nahi, zuri eskerrak ematea gurekin hitz egitera etortzeagatik eta gai garrantzitsu hau komentatzeagatik. Zuei, mila eskerrak konbidatzeagatik. Ondo segi. Bai. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, hego-haizea zakar ibiliko da egun osoan eta horren ondorioz Kantauri isurialdean tenperatura igo egingo da. Beroenak 20 gradu ingurura iritsiko direlarik. Hegoaldean igoera hori ez da askorik nabarituko, baina eguneko lehen orduak epelagoak izango dira. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugarituz joango dira, eta fronte baten ondorioz azken orduetan euritara joko du, batez ere barnealdean. Araba eta Nafarroako zenbait lekuetan ekaitzak izan daitezke gauean, eta kostaldean aldiz euria urria izango da. Ostiralean giro nahasiagoa izango dugu. Hego-mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da eta ezatsegina izango da. Eta hodeiak momentu askotan ugariak izango dira, batez ere barnealdean. Euria egin dezaken noizbehinka, oro har euri txikia. Nafarroan eta bereziki Pirinio aldean aldiz prezipitazioa ugariagoa izango da. Elurkota 1000 metroren bueltan egongo da, eta Pirinioetan tarteka beherago ere bai. Eguneko temperatura maksimoak jaitsi egingo dira, eta minimoetan ez da aldaketa handirik izango. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara oraingoan Olatz Garde eta Castillo Suarezekin gaude. Kaixo neskak, zer moduz? Kaixo, arratsalde. Sakanako haize berriak musika bandak obra bat eskainiko du asteburu honetan, ezta? Altsasun eta Irurtzunen. Eta obra Maina Mikirri deitzen da, ezta? Bai, eta, ze motatako obra da hau? Ezakit, agian izeniko berena multidimensionala izango litzateke. Egia da, badaukagula bereziki konposatu den musika. Ane Perez Azpeitia Hamilton izena daukana, konpositoreak. Gero baita ere badaukagu aktoresa dela Eba Espilikueta. Gero badaukagu idazlea adaptazioa egin zuena, ipuinarena,
hitz egingo dugu pixka bat ondoren ziurrenik. Castillo Suarez, badaukagu baita ere dantzarima dantza taldea, ze badago dantza ere tartetik, beraz nik esango nuke, eta noski bandak musika hori joko dugunok. Orduan, esango nuke hori, arlo askotako jendea elkartuko garela. Eta ze musika mota izango da eta zergatik hautatu duzue musika mota hori edo? Musika mota, esan bezala, bereziki egin da honetarako, orduan egin dena da koordinatu pixkat dramaturgia partea konposizioarekin. Beraz, badaude pelikuletan adibidez zerbait ikusten duzu eta musikak esaten dizu ze ari den gertatzen eta horrelako zerbait izango da. Kontemporaneoa ez polita, baina kontemporanea gaur egun egindakoa eta bereziki obra honetarako. Eta nondik dator horrelako obra bat egiteko ideia? Haize berriak hasi ginenetik, orain dela ja 26 urte, gure helburuetako bat zen bertako kultura sustatzea, baina aldi berean gauza berriak eta proiektu berriak garatzea. Eta aspaldi buruan bagenuen nolabait baita ere ipuinen bat musikarekin eta horrelako zertxo bait egin. Orduan, erabaki genuen, Maina Mikirri bada bertako pertsonai bat, Castillok hitz egingo du gehiago horri buruz. Baina bat dena lotuta, bertako ipuin bat edo kondaira bat edo eta baita ere musikarekin eta esan bezala dantza eta guzti, orduan alde batetik innovazioa daukagu eta bestetik pixka bat bertako kultura berreskuratzea. Eta obra hau zerbaitetan inspiratua dago? Hori... Bai, Maina Mikirri berez da Altsasuko ipuin tradizional bat. Erdi galduta zegoen ahozko kontakizun guztiak bezala, nik uste entzuten genuela, berandu iristen baldin baginen norabaitera, esaten ziguten Maina Mikirri, edo gutxi jaten baldin bazenuen esaten zizuten Maina Mikirri bezala geldituko zara, zen neskato bat, berandu iristen zena beti eta oso txikia zena eta doai bereziak zituena. Orduan, nik egin nuena zen beste bi lagunekin, ipuin tradizional hori, liburu batera ekarri, euskara batura egokitu eta egokitu zentzu askotan eta argitalpen bat egin. Orduan, hortan oinarrituta, batetik musika konposizioa egin du Anek, eta gero gidoia egin du Eba Azpilikuetak, ez? Eta orduan, gidoi hori berriz idatzi behar da, nola esateko, hor alikatze bat ematen dizu, aktoreak zuzenduko dituenak edo beste guztiak zuzenduko dituenak, eta orduan beste bersio bat egin dugu. Gauza bada ipuin bat irakurtzea eta beste gauza bada musikarekin batera entzutea. Eta egin dezakezue ipuinaren edo obraren sinopsi bat? Bueno, esandakoa, kontatzen da, garai batean emakumeak errota inguruan elkartzen zirela arropa garbitzera. Eta han elkartzen zirenean, hainbat kontu izaten zituztela, gauza askori buruz hitz egiten zutela. Hizketan ari ziren, egun batean, ari ziren esaten, errege-erreginen alaba, printzesa bat oso gaixo zegoela, eta hiltzorian zegoela. Eta orduan Maina Mikirri agertu zen, berandu, beti bezala, eta esan zuen, nik badakit nola sendatu, ez? Eta, gehiago zugu kontatuko, ze bestela kontatuko bestera guztia, baina Maina Mikirrik bazekien nola sendatu erreginaren alaba. Eta zein da obra honen helburua edo zein da transmititu nahi den mezua? Hombre, nik uste dut Maina Mikirrik doai bereziak zituela, nolait, bazekielako naturak ze balio sendagarri daukan. Eta pixka bat galdu dugu hori, ez? Ikustea naturarekiko gure harremanak gero eta urrunagokoa da, baina egia da naturak, kasu honetan adibidez norbait sendatzeko, baliabideak ematen dituela. Eta gero, beste puntu bat da, azkenean eskuzabaltasunari gora zarre bat dela, zeka Maina Mikirrik badaki nola sendatu, eta
eta ez du beretako gordetzen sendabide hori. Gero, barkatu, ez esan nahi nuen baita ere horrekin ezakit nolabait lotuta, baina obra honen bitartez baita ere ezakit emakumeari ere nolabaiteko protagonismoa eman diogula baita ere. Eta zeintzuk dira arrazoiak obra honetarako ipuin honen aukeratzea edo? Lehen aipatu bezala hori, kulturaldetik ziurrenik gauza askoz gehiago galduta daude, eta segia da, hori, idatziz ez zegoen kultura hori, ahozko kultura, mantendu dela denbora luzez, baina aldi berean ikustu dut geroz eta gehiago galtzen ez badago idatzita, nonbaiten azkenean nik uste dut joera galtzea dela. Eta orduan hori pixka bat agian gustatuko litzaiguke horrekin batera gauza gehiago egitea, oraingoz guk dakigula, hola bertako ipuinen bat gehiago bai badago, baina horrekin hasi gara ipuin aldetik. Adibidez, egin izan ditugu dantzak baita ere berreskuratu, orain dela gutxi Ziordiko 8ko egin genuen adibidez, eta nik espero dut hau izatea lehenbiziko pausua ipuin aldetik eta bertako istorioen, sakanaldeko istorioak eta berreskuratzeko proiektu baten hasiera edolako zerbait. Bai. Eta tradizioak ze garrantzi dauka zuentzat? Tradizioak garrantzia dauka aldatzeko aukera daukazun aldetik. Esan nahi dut, ipuin hau ez dugu bere horretan eman. Egokitu behar izan dugu, adibidez, hijitoak aipatzen ziren, hijitorik ez dago ipuin honetan, edo kuskuseroa edo kontakatilua hiltzen dute errota batean, hemen ez dute hiltzen. Bueno, hor beti dago zalantza hori, ez? Ipuin bat zegoen bezala, Ronaldalekin ere orain polemika dago, goxatu egin behar da, edo ez, edo moldatu behar dira gauzak, umeek ez dute ankerkeriarik ikusi behar, bueno, gauza batzuk ezin zirela bere horretan eman. Orduan, nik uste importanteena ipuinaren funtsa mantendu dugula. Eta hori da, azkenean tradizioa ez badaldatzen ez da tradizioa beste zerbait da. Beraz, saiatu zarete obra atemporal bat egiten, ezta? Azkenean gizarteak aurrera doa. Eta zuek bereziki liburuarekin agian idatzita geratzen delako, saiatu zarete horrela modu atemporal batean idazten. Bai, eta era berean musika garaikidea da, ez? Bueno, nik uste dut badela, ez? Kate begi bat, kate baten beste kate begi bat, ez? Eta da, ahoz transmititu diren hainbat jakintza bestera batera. Gaur egun ez du hizketan egiten inorekin, orduan bestera batera transmititzea. Eta zaila egin zaizue moldatzea? Ez dakit, nik uste dut hor disiplinarteko gauza guztiak berez direla zailak. Nik uste dut batez ere, nahiko koordinazioa handia behar dela horrelako gauzak bideratzeko. Ze, bakoitzak gainera badaukagu fokoa guretzako lehentasuna daukaten gauzetan, eta beraz, nik ez nuke zaila hitza erabiliko. Nik uste dut izan dela, ikasi egin dugula igual, ez? Edo, batzutan, eztabaidak izan ditugu txikiak, beste batzutan debateak, beste batzutan oso pozik egon gara, denetarik, bizitza bezala. Eta, obra hau, esan dugun bezala, asteburu honetan ospatuko da. Martxoaren 9 Altsasun, non zehazki? Iortia kulturgunean, dena den sarrerak agurtu egin dira Altsasun. Eta gero Irurtzunen igandean izango da, Irurtzungo frontoian. Eta hori oraindik sarrerak gelditzen dira, ze frontoian izan da gainera, nahiko eserleku kopuru handia da. Eta hori 7:00 izango da, eta sarrerak erosi aldira
Irurtzungo udalaren web orrian. Ez dut zehazki esango web orri guztia, zeneko luzea da, baina Irurtzungo web orrian sartu ezkero hor egongo da esteka sarrerak erosi ahal izateko. Beraz, harrera ona espero da, ez da? Bai, gainera nahiko interesa handia dago, eta nik uste dut hori oso polita dela. Atzo eta eren egunen saio orokorrak izan genituen, larun batean beste bat izango dugu ere, Altsasuko saioa baino lehen, eta denok oso pozik gaude, bai. Bazegoen jendea pixkatola beldurrez edo gauza berria denez, eta karo, bandak ere hartuko du parte antzestean, guk ere antzestu beharra daukago pixka bat. Eta, hombre, batzuk lotxatiak gara, eta orduan alde horretatik izan da pixkat beldurgarria batzutan, baina atzo adibidez oso gustora atera ginen saiotik. Erronka bat. Bai. Eta zergatik gomidatuko zenuke jendea, kasu honetan, Irurtzunera gerturatzera? Nik esango nuke batez ere oso polita izan behar delako. Baina horretaz gain oso ikusgarria, ez dakit, oso musika ez da bakarrik polita, asko transmititzen du, ikus daiteke bakarrik musika pieza batean nola Maina Mikirria haserretu egiten den, adibidez, eta oso guretzako musikari bezala ere askotan ohituta gaude, musikak gauza asko kontatzen ditu, hitzik gabe, eta oraingoan adibidez hori haserre egotarena bere keinua eta dena ikusi dezakezu, eske basada bat da, eta gero horretaz gain, Ebaren aktuazioa izugarrizkoa, oso dantzari onak dira, baina gainera antzeztu egiten dute eta asko gainera, denok atzo aipatzen genuen harrituta geunden, ze ongi egiten duten, ze bereiek berez dantza egiten dute, eta aktore bezala, baina oso ongi. Orduan, jendeari asko gustatu behar zaio, oso polita da, oso ez dakit, ez da bat ere geldia, ez dira aspertuko, gauza berriak ikusiko dituzte, eta bertako kulturari ezagutu baita ere. Bai, eta Maina Mikirri berez oso maitagarria da. Oso. Oso berezia da. Bai. Eta horretarako gainera Eba oso egokia da. Ebaren Maina Mikirri da, bai. Bai, bera ere txikia baita. Bai, eta oso pizpireta, eta oso egokia. Eta gainera, esfortzu oso handia egin du, berak ere dramaturgiarekin ibili da, Eba, aktorea izateaz gain, eta bai, izugarri oso serio hartzen du bere lana, eta ikusten da. Eta, bukatzeko, ez dakit zerbait utzi dugun, zerbait gehiago komentatu nahi duzuen? Nik eskertu nahiko nieke, zuei, gonbidatzagatik, eta gero baita ere, jende askori, baina ez egotagatik hemen Oskarretan bezala, batez ere, dantzarima, Castillo kriston favore pila egin dizkigu, eta hori eskertzekoa da gure partetik. Eta gero, hori kompositorea, obran, ezakit, modu batera edo beste parte hartu duten guztiei, eta etorriko zareten guztioi baita. Nik zuei eskertu nahi dizuet, gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zuen proiektu polita gurekin eta jendearekin partekatzeagatik. Eta ea jendea animatzen den Irurtzunera hurbiltzera. Hori da. Frontoia beteta espero dugu. Bai. Ondoi segin eskak. Bai, berdin. Eskerrik asko, agur. Gaurkoz, hau izan da dena, eta bukatzeko parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Nafarroako gobernuak ez du Auzitegi Gorenaren epaiaren eta trafiko transferentziaren inguruko jarrerarik adostu, eta aste honetako galderak honen inguruan izango dira. Lodazna aprobatu zenetik eskumen asko dauzkagu oraindikan Nafarroan jasotzeke, eta trafiko eskumena legealdi askotan izan da mahai gainean, gainera kolore ezberdinetako gobernuek eskatu dute, eta pasaden legealdian azkenean adostu genuen, bai Nafarroko gobernuarekin eta baita ere estatuko gobernuarekin eskumen hau
Nafarroara ekartzea, eta orain gorenak esan digu eskumen hori ez dela ondo egin, forman ez dela ondo egin, eta horri berriz ere heldu beharko diogu. Guk uste dugu epaia oso eraso juridiko larria dela, Nafarroako eskubide historikoen kontra doana, eta Nafarroaren subiranotasuna eta burujabetzaren kontrako epaia. Guk uste dugu oso larria dela, eta gainera Nafarroaren gehiengoaren borondatearen kontra epaia dela. Horregatik uste dugu indarrak batu behar ditugula, bai instituzioetan eta bai kalean, guk ez dugulako onartzen horrelako epaia. Albiste oso txarra izan da Nafarroarentzat, hori zalantzik gabe, eta horregatik gaude arduratuak. Eta horregatik defendatu izan dugu, erantzuna behartzena eman alik eta azkarrenen, alik eta tinkoenen, eta alik eta jende gehien elkartuta, alik eta adostasun gehien lortuta. Zentzu horretan txalotu nahi dut lehenik eta behin, pasaden larun batean ikusi genuen elkarretaratzea, txalogarria da 120 udal baino gehiago sinatu izana manifesto hori, eta manifestoan jartzen duena argi eta garbi geroa baitik defendatzen dugun mezua da. Hau da, gure eskubide historikoak defendatu behar ditugula, eta ez dugula onartuko epailik eta epailerik eta epaitegirik zeinak etorri nahi duten urratzera gure eskubideak oroar eta gure eskubide historikoak are gutxiago. Uste dugu geroa bain nause izan dela ikadura isila horren beste atal bat, beste episodio larri eta gordin bat. Ari gara, oldarraldia bizitzen tribunaletatik heltzen zaizkigun, epai oso gure kontrakoak ikusten ari gara egunez egun, bai euskarari dagokionez, bai gure antolatzeko moduari dagokionez, eta kasu honetan gure eskubide historikoei dagokienez, eta zehatzago eta zehazki eskumen oso simboliko baten inguruan, ezta? Beti eta urtetan eta taldea anitzek hemen parlamentu honetan bertan defendatu izan duten eskumena izan da. Nafarroak izan zuena bere garaian, horregatik larriago iruditzen zaigu, sikiera beste batzuekin alderatuta, eta frankismo garaian kendu egin zitzaiona Nafarroari, hartara jaetzen transferentzia huts bat, baizik eta Nafarroari itzultzea zegokiona, eta ja aurretik izan zuen, ezta? Ikusi dugu, zein izan den epai horren kutsua, ze edukia, bada badena, eta gure aburuz sartzen da, hain justu gure eskubide historikoen muinean, fondora. Ez da egia ez denek sartzen fondoan. Hori gobernutik hasiera batean ala adierazi zuten, forma kontu bat zela eta fondora etzela sartzen, justu kontrakoa uste duguk eta sententzia arretaz irakurtzea besterik ez dago ikusteko, egiten duena badela ukatu ura gure kompetentzietako bat, eskumenetako bat badela eta hala dagoela jasoa Loraflan. Orduan, badaukagu ronka handia gure aurrean, Nafarroa defendatzea aldera eta Nafar guztion eskubideak, eskubide historikoak kasu honetan aldarrikatzea aldera. Ez gaude ados, zergatik, esan dudan bezala, bi gobernuek adostutako eskumena da, gainera parlamentuak pasaren legealdian, hau batez esan genion baietz eskumen honi, eta, guk uste dugu, foru poliziak badituela tresnak, trafikoa beregana ekartzeko, eta trafikoa eta horrek dakartzan gauza guztiak Nafarroatik egiteko. Eta hori politika egitea da, eta hori da gobernu batek eta beste gobernu batek, hau da Nafarroko gobernuak eta baita Estatuko gobernuak adostea eskumen horiek Nafarroara etortzeko. Oso ongi. Justu hori oso larria iruditzen zaigu, eta ez bakarrik formetan baizik eta edukietan zalantzan jartzen duelako
Nafarroaren eskumen historikoa. Frankismoaren garaian lapurtu ziguten eskumena da, 60. hamarkadean, eta batez ere Madrilen erabakitako epaia, esan bezala guk ez dugu onartzen, uste dugu guztiok elkarrekin lan egin behar dugula bai instituzioetan, bai kalean horregatik, oso begi honez ikusi dugu alkateen eskumena, aurreko larun batean egon ginen haiekin, elkarrekin epaiaren kontra aldarrikatzeko. Ikusi dugu gobernuak agertu duela, elegitea. Jartzea zaila dela, baina bilatuko dituela honi buelta emateko bideak. Guk eskatu genuen hasieratik, elegitea egiterik bazegoen egin zezatela. Izan ere, uste baitugu horrelako epai iraingarriak eta erasogarriak ezin direla utzi erantzunik gabe. Hartara gu ere ari gara ikertzen eta ikusten nola egin daitekeen horri erantzun epaitekietan ere bai. Bestetik egin behar da bilatu bide paralelo bat, hori gobernuak ere hala agertu du egin behar duela eta denok edo hemengo gehiengoak markatutako zentzuan. Hau da, Lorafna beraren eraldaketaren bidez. Badakizuenez hemen badago planteatua ponentzia bat, Lorafna aztertzeko eta eguneratzeko, eta hortik haratago ura bat da, eta orain lehenago garrantzia bazeukan horrek, orain garrantzi gehiago dauka, ongi azter dezagun eta ondoraino joan gaitezen, eta zahar berritu dezagun goiti bera gure Lorafna horrelako epai gehiago etorrez daitezen, edo behintzat saiatze aldera. Eta bestetik Lorafnaren erreforma espres baten aurrean gaude. Iruditzen zaigu bat dela ponentzia, eta beste gauza bat dela honi zehazki eman behar zaion erantzun azkarra eta berehalakoa. Horregatik iruditzen zaigu egokia, agertu dena gobernutik, eta egin behar dela hain justu ere hori. Orain, larrialdi honen aurrean, larrialdi dagokion erantzun zuzen, azkar eta erabatekoa ematea. Bai, beste eskumen bat delako, eta gure Lorafnak hori bertan jasotzen duelako, eta Lorafnaren zabaltzea da, Lorafnak jasotzen dituen bete beharrak betetzea da, eta hori nik uste dut demokrazia sakontzea dela. Eta orain gure taldea, Kontigo zurekinek egingo duena da, berriz ere buru belarri ekin honi, eta ikusiko dugu datozen hilabeteetan zeintzuk izango diren, ematen diren pausuak. Nik uste dut oso garrantzitsua dela esan bezala eskumen historikoa delako, eta gainera hemen Nafarroan gobernu guztiek eskatu dute historikoki eskumenaren transferentzia, gainera gurekin, Euskal Herria Bildurekin adostu zen transferentzia esku aldatzea eta gauzatzea eta data bat jartzea. Nafarroa aintzat hartu behar da, errespetatu behar da, eta argi geratu da gure autogobernua eta gure foraltasuna eguneratu behar da. Orain, izango dugu oso aukera hona hemen Nafarroko Parlamentuan ireki den Lorafnaren inguruko ponentzian, eta unea da, esan bezala, indarrak batzea eta elkarrekin lan egitea. Eskumen denak dira garrantzitsuak, baina esan dut hasieran, akaso honek badu bestelako kutsu hori, eta bada bageneukala horren eskutik hain justu sortu zela foruzaingoa bera, errepideetan egiten zuen lan horri lotua, eta frankismoan nolabait ere lapurtu zitzaigun, ezta? Orduan, hau berreskuratzea, zehazki hau berreskuratzea, bada oso simbolikoa. Eta akaso horregatik, han ere badakite, eta gorenak egin du, aldez aurretik zituen epaien gainetik edo epaien kontra, bestelako interpretazio, ez dakit, ulergaitz bat, ez? Akaso horregatik, ulertu dutelako unek zehazki eskumen honen transferentziak duen pisua eta garrantzia
gurean, garrantzi simboliko hori. Bestetik ari gara defendatzen Nafarroarentzako polizia integrala behar dugula, eta behingoz polizia lehengoa, forala, foruzaingoa, egin ditzala foruzaingoak dagozkion lanak eta horien artean, funtzioen artean, egon dadila trafikoa kontrolatzearena eta isunen jartzearena zergatik ez. Eta izuna horiek kobratzea eta hemen bertan gelditzea diru hori ere bai. Ze egun estatura dikoan dirua da ere. Orduan badira, ñabardura ugari eta kontu ugari aintzat hartzeko puntuak direnak, eta horiek denak begiratu behar ditugu modurik integralenean ere bai ez. Guk defendatzen dugu foruzaingoa izan behar dela polizia integrala Nafarroakoa, Nafarroarentzako, eta Nafar guztion zerbitzura egongo dena, eta iruditzen zaigu Sadarren esaterako Polizia Nazionalan ordez foruzaingoa egon beharko lukela. Hori baitago bere funtzioen artean onartua, eta errepideetan ere bai ez, diot dena da importantea. Eta ez da Guardia Zibila nahi dugunik edo ez, hori ez da gure problema eta gure eztabaida. Ez gara horrekin arduratzen, gu arduratzen gara gureaz. Eta gurea da izatea benetako polizia integral bat. Eta Nafarroan eta Nafarroaren zerbitzura lanean arituko dena. Horregatik importantea da hau. Gainontzekoak ere bai, oraingoaz unibertsitateetako batzordera, ari gara lantzen beken transferentzia, beken eskumenaren transferentzia, bai eta I+D+ deritzon horrena. Importanteak ere bai, oso. Gure garapenerako eta gure subiranotasuna, alik eta modurik zabalenean eta berme handienarekin praktikatu ahal izateko, ez? Hori da autogobernua. Gai librea, gai librea aurten urtero bezala martxoaren 8 da, eta martxoaren 8 aldeko egingo diren ekitaldiak hainbat ekitaldi gure Nafarroa osoan, horre egongo dela kontigo zurekin, bai udaletxeetan, baita ere kalean, mugimendu feministarekin, eta kritika bat, atzo hemen parlamentuan, adierazpen instituzional bat mahai gainean ipini izan, urtero bezala, eta, hau bete hortz gehitu ginen, zeren talde batek, Voxek, ez zuen bere ganatu deklarazioa, eta bertan bera geratu zen. Ez da sekulan parlamentuan horrelakorik gertatu. Beraz, mugimendu feminista boteretsu bat, indartsu bat behar dugu kalean, eta hemen lanean jarraitu adierazpen hauek urtero bezala aurrera ateratzeko. Ezinbestekoa da ultraeskuindar alderdi hauek alde batera guztea eta mugimendu feministaren aldarkapenak mahai gainean ipintzea. Beraz, gora martxoaren 8. Aste hau izango da erabakigarria hemen Nafarroako parlamentuan, osteguneko bilkuran bozkatuko egingo dira aurtengo aurrekontuak, eta Euskal Herria Bildun esan dezakegu oso akordioa garrantzitsua lotu dugula Nafarroako gobernuarekin, konpromiso asko gobernuaren partez, eragina izan dugu bai aurreproiektuan, bai emendakin partzialetan, eta diruaren aratago, esan bezala, lortu dugu gobernuaren partez konpromiso batzuk, bai fiskalitateari buruz hitz egiteko, bai hizkuntz linguistikoetan aurrera egiteko, pentsio duinak lortzeko, eta nik uste dut oso akordio garrantzitsua dela, legegintzaldi honetako akordio garrantzitsua, baina ni sinetsita nago beste akordio batzuk etorriko direla, eta hori beti izango dela Nafarroako jendartearen mesedetan. Beraz, uste dut oso berri ona da Nafarroako jendartearentzat, eta nik uste dut borondatea dagoenean eta pertsonak erdigunean jartzen direnean aurrera egin dezakegu, eta, zalantzarik gabe jendeak irabaziko duela.
aste importante batean gaude, ostegunean osoko bilkura daukagu, eta bertan legen artean legerik igual garrantzitsuenetako bat onartuko dugu, eta bada aurrekontuen legea onartuko dugula. Garrantzitsua da Nafarroa beraren martxarako eta mahai gainean ditugun proiektu, proposamen, plan, programa eta gainerako guzti horien garapenerako. Orduan oso importantea da bermatzea eta ziurtatzea proiektu hori, gobernuak aurkeztu digun aurrekontu proiektua onartuko dela, eta gure botoarekin jakina babestuko dugun proiektua izango da, eta horri esker gauza interesgarri ugari egin ahal izango direla, Iruñan, inguruko eskualdeetan, denetan, eta herri guztietan, naiz eta batzuk salatu dute honezkero beti ere gelditzen direla bazterrean, ezta? Badira politika oso garrantzitsuak, Nafarroa osoan eragina izango dutenak, aurrekontu honetan jasoak daudenak, eta ostegunan onartuko den testuarekin ikuste, gauza garrantzitsua honetz egin daitezkela, baita euskararen alde, baita euskarazko komunikabideen alde, hala espero dut, eta urtetan elkarrekin lanean aritzeko aukera ia ematen digun aurrekontu honek. Izan da dena, mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.